Kostau zaizu, urtea dara mazkezu zaila hau, eta azkenean, hemen, Iruñarreko itzulean lortu duzu etapa bat irabaztea, lasterketa bat irabaztea, ez da garaipen makala, gainera etapa erreginean, eta zu igotzaileen artean, arbentzen zaren horretan, sorpresa eman duzu zalantzari gabe. Nola junda gaurkoa? Bueno, egia esan da, 25 kilometro falta, aldapa bera, esan ez, arrankatu ingot, enun espero judea, egia esan da, eta alde egin dut, segitun diferentziak iriki ditut, eta ikusetenen 10 kilometro falta hor neola, ja esan dut, jazta, amorru guztia atea dut, eta banbila, saiatu nahi. Erasoa jotzen oso ondo asmatu duzu unea? Bai, justo aldapa, portua, aldapa igo deu, eta geldialdia egon da, eta zen dut, nire momentua iritsia, eta saiatu inaiz. Esperoan zinen, honen esperoan zinen? Ezakit. Irabazi nahi nuen, gaur gainago izen esna hona eta jala irabaztea. Beti esate dugu ez, jala irabaztea, baina behin atea da, hilabete batzuk oso zaiak izan ditut, eta amor guztia atea eta metaino. Zuk ez bakarrik taldeak urte zaila izan du, eta azkenean zure garaipenarekin postazuna. Bai, hau ere taldean garaipena da, dauden guztien atzen garaipena da, eta neria bakarrikan, orduan eskerrik asko talde guztiai, eta atzen daude jenden guztiai. Zorionak. Eskerrik asko.